Indar soziala, globalismoa gure nazioan txertatu den mamua. Bestetan egin dugu moduan, orain indar sozialaren artikulu bat irakurriko dut, eta badakizuet gero deskripzioan utziko txuet indar sozialarekin konektatzeko, kontaktuan jartzeko bideak. Guazen ba. Hauze da artikulua, globalismoa gure nazioan txertatu den mamua. Bueno, globalismoa gure nazioan txertatu den mamua. Eta Palestinako herriaren aurkako holokaustoak nazioartean dirauen bitartean, eta NATOk Errusiaren aurkako bere edapen agenda iraunarazten duen garaian, ezkerreko alderditzat duten talde politikoek ezin dute biztanleriaren gehiengoaren bizi baldintzak hobetu, behintzat mendebaldeko Europan. Ezkerreko indar desberdinen agendak eztabaidantzuetan galtzen ari dira eta langile klasearen interesetatik aldentzen ari dira. Zoritxarrez, gaur egun jende askok ezkerra genero identitatearen politikarekin eta paternalismoarekin lotzen du. Eta askok arroputz, moralista eta arroputz gisa hautematen dute. Eta egoera honen alderik txarrena da, langile klaseak, politika nagusiekiko duen atsekabe adierazi nahirik edo, ez dituela aukeratzen teorian langileria defendatu beharko luketen alderdiak, baizik eta eskuinera eta eskuin muturrerantz jotzen duela. Langile klasearen halako desplazamendu baten arrazoiei buruz gogoeta egin ordez, ezkerrak iraintzen, desprestigiatzen edo kasurik txarrenean, fasista deitzen die langilei, horren adibide praktikoak hainbat herrialdetan ikusi ditugu. Nahasmen hau guztia handitzen ari da egungo zibilizazioa, behintzat mendebaldeko gizartean bere aukera ekonomiko eta politikoen eta bere zibilizazio helburu estrategikoen arteko oinarrizko kontraesan fase batean sartzen den heinean. Zentzu honetan, eta iragan hurbilari begiratuta, burgesiaren demokrazia garai batean mendebaldeko nekazaritza biztanleriaren gizarte industrialean eta gizarte postindustrialaren hasierako fasean sartzea bermatu zuena, orain alferrikakoa bihurtzen ari da garapen tresna gisa kapitalismoaren metaketa iraunarazteko balio duelako. Eta ondorioz, zaharkituta egonik baztertzen ari da, gure begien aurrean dagoeneko gertatzen ari den prozesua. Gizateriak korporazio handien edapen global saiestezinaren aurreikuspenari aurregin behar dio, imperio oso edo global baten moduan gauzatua, eta hemen sortzen da gure langile klasearen buruan aspalditik dabilen galdera. Erantzunik gabeko galdera da, eta egungo termino politikoetan ezkerra zer den ulertzeko gizarte nahasmena islatzen duena. Baina nola iritzi gara puntu honetara, gure herri eta hiri askotan, beren ideiak, bizimoduak eta kontsumo ohiturak, bertute moral, egia zalantza ezin giza ikusteko joera duten biztanleak topatzen ditugu. Gero eta burbuila batean bizi den progresismo eroso bat, beste errealitateetatik deskonektatuta, eta ulertzen ez duen jarrera politiko batzuek ez dutela eskubide eta aukera berdintasuna bermatzen. Baizik eta gizartea zatitzen duela, gutxiengo hautatuentzako politika klientelisten bidez eta kontraesan sozialak sortzen dituzte, eta puntu jakin batzuetan konpontzen zailak diren antagonismoetara eraman ditzakete. Globalizazioak ezarritako arazo sozial larriei nola aurrekin eztabaida objektiboak bultzatu beharrean, pentsamenduaren eta hizkuntzaren debekoa indartzen dute, eta arrazoiketa ordezkatzen duen ikuspegi moralizatzailea sustatzen dute, horrela sektarismo temati eta are okerrago erreakzionarioa bultzatuz. Tradizionalki eskerrarekin lotzen diren terminoak, hala nola aldaketak, erreformak edo irautzak, ez dute jada gizarte hobeago baten itxaropenarekin bat egiten, baizik eta komunitatearentzako mehatxu gisa hautematen dira. Etnizismoa, dogmatismo religiosoa, gure herriak sufrimendu handiz gainditzen dituen gaiak, gizarte zenaren lehen lerrora itzultzen ari dira, ustezkoa antiarrazismo eta antifascismoaren babespean, korporazio handiekin helburuak partekatzen dituena. Globalizazio honek suntzitu egiten gaitu, eta egoera honen aurka mantxidatzen gara. Alde batetik, neoliberalismoaren aurkako borroka berreskuratu nahi dugu. Langile askoren subiranotasun nazionalaren, segurtasunaren, egonkortasunaren
eta justizia sozialaren nahia, errealitatean eskerraren eskaera tradizionalak direnak, bestetik NATOren esparrutik askatzeko eta BRICSen garapena babesteko borrokatu nahi dugu. Hau eta ez beste bat izango da eskerreko infantilismoaren kontra egiteko modu egokiena, aldaketaren eta garapenaren konzepzio irrealak dituen idealismo dogmatiko horren kontra. Eta alaber, eskuin muturraren aurkako borroka politikoa egiteko erarik onena. Dagoeneko ate joka baitugu, inoiz atera beharrez zuen zulotik begira, eta gure herriaren errepresioa gogortzeko eta inbeste odol kostatu den langileen konkistak atzera egiteko bidea prestatzen ari baita. Ondo izan.